Hau MEL zikloa da, erdi maila ziklo bat da. Hona datozen ikasleak lehenengoko mailan ikusiko dabe mekanika alorra eta elektrizitate alorra. Mekanikako alorran itzen dabe mekanizaua, apurtxo bat fresa eta torno eta marrazketa teknikoa. Eta zati elektrikoan ez daukienez ezagupen elektrikoak eta azten die oinarrizko elektrizitatetik, gero makina elektrikoak, bai ikutzen dabe pneumatika eta hidraulika. Eta gero bigarren mailan, ja apurtxo bat bi ezagupena, bai mekanikoa, bai elektrikoa daukienean, jazten die gauza konplejuagoak itzen. Zati mekanikoan edo alderdi mekanikoan itzen dabez montaje mekanikoak, eta bai soldadura apurtxo bat. Eta gero alor elektrikoan apurtxo bat nahastuta lehenengoko mailan eta ikasitxako teknologia guztiak, itzen dabez automatizazio txikitsuak. Automata programagarri bateaz, gauzak martxan ipini, programau, eskemakin eta lako gauzak. Da ziklo bat bastante inserzio ekingo dauena enpresetan, apurtxo bat teknologia guztiak ikutzen dabelako eta enpresa mailan gaur egun mantenimendu aldetik danetatik apurtxo bat ikasi bide delako.